Pum. Egunon, eguerdion, gabon eta gaurkoan bereziki arratsaldeon gure ikusentzule guztioi, zer moduz zaudete. Ongi etorriak Flop Kultura de Tardera. Flop Kultura de Tarde, edición Lo Imposible. Edición Uholde Unibertsala. Nola da? Itxi mesedez leihoa, porque Nola da eroriko zaigu misaerena? gainean. Ziklope, no, ziklope no, nola? Antiziclón, ciclogénesis explosiva. Ai, nola, baina misaerena. Ez dakit zer zabiltza esaten, baina bai. Misae busti bustita dagoenean bere etxe erdian. Nola da Japonen egoten dena? The Big One. Ez, baina como Ez euri dakit. asko. No! Ba, Ez dakigu Misaeren memea. Ez dakigu. Jolin. Carrefour gorrektan radarra. Haizea dabil, euria dabil, prezipitazioak Baina ze anitzak euria? dira. Ze euria? Itxi behar ditut leiho guztiak, kontatu jende gaixo honi nola aparkatu dugun gaur. Bueno, aparkatu dugu hemen Euskal Herria Irratiko hurbiletan. Jaitsi behar izan gara, baino kaiak batean, kotxetik, ze zegoen urez beteta, piszina batean aparkatu dugu. Putzu bat, orkatiletaraino putzu bat. Bai, de hecho ni atera naiz ahal neukan moduan, ze niurrokak jarritan nituen. Bai. Baina Jarri duzu aterkina, buruz bera, eta erabili duzu txalupa bezala irtetzeko txarkotik. Dani bai. Eta nik eman dut salto bat eta irten naiz maleterotik, bastante modu miserablean, baina bueno, heldu gara ona, gure lana... Ah! Oh my Tximista God, bat oh egon da my God, estudioan eta tximista galdu bat eta dugu. joan da dena, itzali. Itzuli gara. Oh my God, grabatzen ari da? Bai. Bale, Ah, bale. perfecto. Gaur gainera Eskerrak. Tulirekin gaude, así Bai, que extra kaixo, Tuli, ziur gaude. Agurtu. Kaixo. Oso ongi. Ah, perfecto. Beno. Ja, Igor etorri zen ehungarren atala egitera. Bai. Eta hurrengoetan ez zen egon etorri zen Luar. Luar, gaurkoan ez da etorri, etorri da Tuli. Puta travesti de mierda. Nos odia. Igorrek Esan guztiak gezurra da. Bai, Igorrek, galdu nahi gaitu bistaz betirako. Normal. Eta bere bizitza zeharo hobetuko da galtzen gaituenetik. Bueno, kontatu behar Nola dugu esan, hainbat gauza kontatu behar ditugu gaur. Gauza Bai, bai, eske Ah, oso barrukoa da, qué susto, tío, no estaba Bai. entendiendo nada. Vale, vale. Euria ari gaur du. desastre ari izaten, baina, bueno, Bai. kontatu behar dizuegu gaur ari gara grabatzen atxaldez, ze grabaketa berezia da. Ze, hau ateratzen denean, dela izango dela maiatzaren 26an, Bai. Ni, bueno, oraintxe egongo naiz Bartzelonara iristen. Ze kruzero batera noa? Bo! Ea hantavirusa lortzen dudan. Horixe No, bera. bromi. Itzuliko zara hantavirusarekin arratoi bat bezala. Hatsune virus. El jantivirus. El kantivirus. El kantivirus. El kantivirus. Oso Bai. guai, zergatik beti hiltzen dira aberatsak uretan? Gogoratzen duzu Titanica esploratzera zioan, como sardina lata hori implodatu egin zuena eta hil ziren txiki txiki eginda milionario mordo bat. Que oye, me alegro, eh? Baina ez dira match on bat jende aberatsa eta ura. Ikusi duzu El Triángulo de la Tristeza pelikula? Ez. Tristuraren triangelua. Nik ez dut. Tristuraren triangel. Nik ez dut zinemarik ikusten eta gaurkoan horri buruz hitz egitera nator. Ah, bale, ze ongi, ba, pelikula honetan dau esena oso polit bat, non jende aberats Nago mordo bat dau, No, Daniel Galdera ez naiz, eh? A ber, al dau. Ah, hortxe. Ai, ama. Bueno, doaz barko batera eta daukate afari bat, ekaitz baten erdian gu gauden bezala, eta daude oso eszena asko direla oso feroz, jende aberatsarena kristo batein ja vomitatzen. Vomito protesiko Hot. sintetiko egiten. Hau ez da efektu zuzena, hau da. Aurrekoan egon ginen, bueno, Esan. Pasa den larunbatean duela bi egun, zuentzat duela ja, hilabete eta erdi igual. Bai. Egon ginen ezkontza batean Daniel eta biok, Ainhoa Egia da. Etxeberriaren ezkontzan, Txalo konkretuki. bero bat, Ainhoa Etxeberriaren ezkontza. Eta flipatu nuen ze aipatu ziguten menuan batzegoela, sorbete bat erdian. Haragia eta Zer rollo, haragia, arrainaren gero artean. sorbete bat, gero arraina, en plan Hau ez da hain arraroa, eh? Ba, nik ez dut inoiz bizi izan, igual da Ez. pobre naizelako, eta naizelako halako bazkarietan egon. Baino, da pixka bat, los juegos del hambre. El chupito de vomitar. El chupito de vómito. Bai. Que hori dago antzinako Pasatzen Grezian. dugu pixka bat jaten jarraitzeko. Hori da antzinako Grezian inspiratuta dagoen zerbait, ze benetan egiten zuten potar aberatsak zirelako. Baina bai, da, exzesoaren nozio hau. Niri bai gustatzen zait sorbetea erdizka, eh? Bai gustatzen zait, ze bai nahi dut jarraitu jaten. Gero zer gertatzen da, ba, aurreko kapituluak entzun badituzue, badakizue nola amaitzen duen historia honek. Eta jatearen inguruan hitz egiten, ze hostia zabiltza egiten gure podcast bitartean? Ba, gaur denez, Zure arroz inflauakin. Denez de tarde. Claro. Ari naiz hemen. Como una woman. Askaria hartzen. Askaria Eskerrik hartzen. asko Sinosuke, Ja, askaria Sinosukek hitza erakutsi digu. erakusteagatik. Bai, ba, askaria Gaztaro hartzen. guztiai. Eta ze moduz? Ba, eman diate tortita hau, oso goxoa. Bai, Eta eh? kafetxo bat, dena perfecto. Ez que naiz skinny. Arrozko xafla horiek nik inoiz ez ditut tolerau. Ba, gozoak daude, eh? Ja, txokolate beltzakin. Nere Es como el gogokoena. chocolate de consolación. Ze team zara? Ni txokolate beltza. Ni praline. Txokolate esnearekin. Pashmina. Hori da. Maricon. Beno, Praline. hantavirusa gertatu da. Goraintziak involukrau guztiei, espero barkutik ez irtetzea. Jende guztia dabil botatzen eskuak burura esaten, ai ama etorri behar da bigarren pandemia bat. Ja cogía, eh? Ja cogía una pandemia. A ber, Daniel. Nik personalki. No, jende asko gaizki pasa zuen sentitzen dugu. Nik hartuko nuke deuna. Hori da. Buah! Bai. Etxean sartuta. Jende askok pasa zuen gozo. gaizki institutuan, eta ez dugu kentzen institutua. Baina zerbitzatu duzu hor. Ez que egia da. Baina zerbitzatu duzu hor. Nire esperientzia personaletik, nik pandemia beste konfinamendu bat Nik askoz okerrago pasa nuen gimnasiako klasean pandemian baino. Ahí está. Baino askoz okerrago. Askoz okerrago. Hil zen jende gutxiago, hori egia da. Baina hori da osasun publikoaren arazoa. Hori egia da. Orduan, nahi badegu kruzifikau behar dan jendia eta osasun publikoa izan, pasako dugu un confinamiento divino, denak egiten el rollo de papel challenge eta jaten guacamolea, osea, nik hori egin nuen. Eta eman klase batzuk zoometik lamentables. Nik eman. Nik Eman eta hartu, biak, eta biak modu lamentablean. Nik eman, askatasunako ikasle batzuei, Ba, ziur gaur egun oraindik jarraitzen dutela barre egiten porque Normal. Ridikula. Ez que hori ez zen ezer. Baina, bueno, tema virus aparte, zer gehiago zer egiten nuen ni pandemian asko? Zer? Ikusi, Maestros de la costura. Beira. Ze ziren 3 orduko kapituloak lobotomizada viva, ez nuen deus egin Nor behar. zegoen? Ez que ikusi nituen ez dakit, igual 3 denboraldi. Gozar. Pff, increíble. Caprile. Eta gero ikusten nituen como hate watching, cringe watching, Bo. Ana Milaren zuzenekoa. Esto era muy sacrificado porque... Jendeak sinisten zituen Ana Milanen anekdotak. Bai. ¿Qué me estás contando? Ze oso momentu vulnerable, zaurgarri eta malgarri batean geunden, eta orduan Ana Milan zen como un charlatán, como un juglar. Eta bera etortzen zen, eta esaten zuen, yo de mayor quiero ser Lady Gaga. Claro, ridícula. Total, goazen gaurko berriekin. Bai, noski, zergatik ez. Gaur badugu asko komentatzeko, zer hasiko naiz. Ona, txarra edo supertxarrarekin. Txarrarekin. Txarra a secas. Bai. Amaia Montero. Baina hau oso ona da! Hau oso ona da guretzat. Izan da pixkat clickbait. Ja, Vale? nabil... Amaia Montero itzuli da oholtzetara. Hau ateratzen denerako, pff, Hil egin da. Igual ja utzi ditu berriz ere oholtzak, eh? Baina bueno, hau grabatzen ari garenean, atzo, herenegun, ez dakit? Berdin dia. Itzuli da oholtzetara Bilbon gainera, en nuestro país, esan zuen. Oh my Bai, God. eh? Edo, ez Begira, dakit esan zuen, baina ja dabil egiten ETS-ek baino gehiago. Jarraitu. Gazteleraz, bueno, euskarazko hitz bakar bat ere. Bueno, Ja. kontzertua izan zen mierdoi bat. Ei. En plan, puesta en escena, zen ridi, bueno, bazegoen como momentu kunt bat, zela que, beraz zegoen plataforma batean eta Eta plataforma igotzen zen. Igotzen zen, abesteko. Eta mundu osoa. A mi manera. Zein da Amaia Monteroren ahotsa? Zein da? Ez dakit. Ez da benetazkoa. Ez que gainera como que Egiten du indar mordo bat. Bai. Por eso ez da horrela, baina Ez da horrela, badakizu. baina bai. Da como un badakizu toki honek direla rollo Japan Schoolgirl Café. Eta neska osoak egiten dute mi, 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 mi. Ba, uste dut horrela kantatzen duela Amaia Monterok. Shakirak ere. No, Shakirak egiten du. Baina ez du berez horrela abesten. No, Rana Gustavo egiten du. Jendeak zergatik jartzen du ahots bat abesteko? Famatua izateko, A ber, baina gero rapero guztiak egiten du. Ja. Badakizu, osea, es un registro. Edo Bai. Lola Indigok azentua jartzen du. Lola Indigok azentua jartzen du, Which is Rosaliak be bai cuando le conviene. Which is cunt. Bai. Ze emakumeak egiten duenean cunt. Bai, eh? Bai. Eta Amaia Monterok? Cunt. Hau ze azento da? Vale. Hori ze azento da? Mordorreko azentoa. Ez hau zoragarria da. A ber, es que orain Aldi askotan esan dut, super erabilgarria da Amaia Montero gorrotatzea, porque da un manantial. Lit. No te deja de permitir que la odies. Iritsi da momentu bat, non, eta orain noa beste aldera. Uste dut Amaia Montero bihurtu dela Sálvame fenomenoan. Ze? Sálvamen iritsi zen momentu bat non ulertu zuten memeak zirela. Oi, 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 Eta ni ziur nago Amaia Monterok esan zuela, como, como, hemen badagoela dirua eta neri me la pela. Uste duzu dabiela egiten? Erosi AliExpressen, Temun. Bai. Erosi Temun, 7 mono, neon, dela 4XL, ze super handia gelditzen zaio. Hori egia da handi gelditzen zaiola. Eta orduan ni aterako naiz, lau berri ematera, ze igual zait nik ez dut entsegu bakar batera ere joango. Bale. Ziur nago ez dela entsegu bakar batera ere joango. Eta aterako naiz comeback, nostalgia, Bai. nire fan guztiak. Si erosi behar dute igual. Eta nik egingo dut hau. Bai. Baina bera da Andy Warhol. Bai, eh? Osea, bera da gure garaiko Andy Warhol. Bera da una timadora Ah, hori bai, total. hori bai. Eta hori da bai. increíble. Bai. Eso está bien que lo hagan. Ja ves. Uste duzu, eh? Bai, Mono oso gaizki gelditzen zitzaion. oso gaizki. Oso gaizki. Eta bigarren looka? Ez dut ikusi, bigarren Bai, looka dauka como dago. kamiseta Monoaren bat- azpian rubil. Kamiseta beisbolera bat, hola, pixka Ah, lentejuelatua. Lentejuelazkoa. Bo. Ordinaria. Niretzat Amaia Monterok bere momentu gorena izan zuen, ateratzen zituenean, no, selfia sin duda, baina ateratzen zituenean generalean como ganbara baten argazkiak con un bikini, ez duzu ezagutzen, bizi izan zen como ganbara buardillatu batean Ana Frank bezala. <laughs> Eta ateratzen zituen argazki batzuk superferozes, baina bera ez zenean inor, ze ja ez zeukan ez karrera bakarka ez ezer. Orduan, bere delusioan borotatu zen hazi bat, eta hazi hori erein da lore hontan. Eta ematen zait izugarri polita egon izana fenomeno guzti hau de Amaia itzuliko da eta bere jende guztia bere Funko Popekin etxean esaten, Hombre, eta jendean "Ai, ama, eske hau da nire bizitza. Hau egon naiz itxaroten 20 urte nituenetik, orain ez zaizkit belaunak funtzionatzen, baina Amaia itzuliko da, eta izango dugu bere comebacka eta berriro izango naiz gaztea eta pozik egongo naiz, Eta egiten entzun du hau. dute. Eta berriro jarriko dut, bai, noski baietz, horretarako deskargatu dut. Me cago en Dios. A mi manera. <laughs> Batzutan funtzionatzen gau, eh? Bai. Ezer gehiago esateko? Ba, hau zen txarra zein da ona. No, pero txarra da porque da como ridi eta ordinaria. Hombre. Eta niri me la pela oreja bango. Hombre. De hecho, movida guzti hau baino lehen, incluso Bai. Leire zegoenean, Leire, love you, Bai. etorri flop kulturara. Noski. Eta Amaia be bai, bueno, ez daki euskeraz. Ja. Baino beti gorroto izan dut talde hori. La Oreja de Van Gogh. Oh, qué asco me da. Baditu abesti politxeak. Ez nago ados. Europa 7. Ez nago ados. Jueves. Ez nago ados. No, jueves ez da politxa. Ez que ez zait gustatzen, gainera Vale. como registro hau de en tu corazón. Oh. Bai, eh. Chica, me la pela. Ez dituzu gustoko emozioak musikan. Bai. Gustoko dituzu como hiru emozio. No, baina emozioak como modu erakargarri batean. Bai, como Zuk esango alaia zenuke edo Charli kunti XCXen edo... En plan, hiru emozio dira. Die alaia edo kunti edo katxonda. Ni pertsona bat, como guitarrita como tal, como Bai. balada rock, no, hate it. Baina Lady Gaga danean, ez? Hate it. Vale, pues Lady Gagarekin egiten duena da excepzio bat. Zuk ikusi duzu Benitaren klip hori? Benita. Benita. Benita imparable. Benita imparable. Bai, noski. Egon denean, orain Masterchef, ez nola bertzea. Bai. Top Chefen. Bai. Eta bera esaten, ez que ez dakit nork utzi duen, hozkailua irekita eta no sé qué, eta bere bikoteak esaten zuen ez que uste dut nik egin dudala. Ba oso ongi dago. Eta bera egiten zuen sukaldean. Orduan oso ongi utzi duzu. Hozkailua irekita. Benita imparable. Ba, orduan nik egiten zait hori Lady Gagarekin. Qué fuerte. Da como, ba oso ongi Million Reasons. Oso ona. Gustatzen zait. Horrela Egia da ere como que konektatzen dut beste modu batean, no? Baina gero ere arazo bat daukat gaztelerazko musikarekin. Ah, bai. Orokorrean ez zait gustatzen gazteleraz musika. Bai, horrek ateratzen ditu zauriak hemen, bai, nik ere asko kostatzen zait gaztelerazko musika. Edo gaztelerazko Es que, edukia. De hecho, ez dakit zerbait entzuten dudan gazteleraz. Gaztelerazko edukia nik ez dut ikusten zuk bai. Ah, nik bai. Nik edukia TikTok, YouTube eta hori bai. Ez dut jasaten la jerga eduki sortzaile gazteleraz. Ez dut jasaten, baina bueno, bakoitzak Ja, ulertu dezaket, baina Eta naiz una snob viva, eh? Osea, me encanta ser la más lista del patio, orduan berdin da. Eta gero, galdera hiriente bat egin dezaket, gai hau guztiz ixteko ja. Bai. Nola uste duzu jaso duela berri hau Leirek bere etxean? Leirek super gaizki. Zergatik? Leire kontzertu batean egon da, justo gau berdinean edo hurrengo gauan ez dakit kontzertu bat eman zuen, eta hasi zen negarrez. Baina de qué? Ez, hasi zen, pues, en plan, jo, badakizue La Oreja de Van Gogh hasi duela bere bira, eta, pues, uste baino gehiago afektatu nau hau bizitzeak. Baina ikusteak ez Krusty Dusty? Ez, hori ez da. Vale, Hori vale. ez dut hitz egin, evidentemente. Vale. Osea, azkenean da como, no, No, ulertzen dut afektatzea asko Claro. maila pertsonalean, maila horretan, baina nik nahi nuen esan nola jaso izango du el flop. Ez dakigu. Ba, nik espero dut, eta hemendik Leire espero dut, esatea. Pff, me Ba, la esto. gozo. Bai. Me la gozo. Ze badago justizia kosmiko bat esatean de 20 urte pasa dira, tipa honentzako be bai. Ja, baina En plan, tipa hau egon da 20 urte bere ganbaran, Ana Frank bezala hautsa hartzen. Ja, baina orain emaiozu buelta, porque claro, nori da hitz egiten Leireri buruz? Nor? Inor. Ah, no, claro. Nori hitz egiten Amaia Monterori buruz? Eske mundu guztia. Igual Leire hasi behar da desafinatzen igual, publikoan. Igual, Igual bai. igual. Feira. Ba, hemendik gure... Horregatik guk egiten gara flop kultura, eske hau da zirkuloa ixte. Bai, Ze flopa baloratzen da gehiago. Horixe da. Mm. Eta honarte gaurko kapituloa, ez gatik asko ikustea. Venga, hurrengo gaia. Venga. Oso no, ona, orain ona. Ona a secas, baina ona Ona. Charli XCXek atera du musika. Rock, Ez dakit zer egin dudan. rock music. Bai. Eta atera du abesti bat oso dibertigarria. Rock Dira 2 minutu, eta da oso kunt jarriko dut ratatxo Jarri bat. pixka bat, total, ez daukagu DJ-rik jartzeko musika, así que hobeto jartzea zure Baina jarriko dut telefonotik. hemendik momentu batean Bai, da berdin perfecto, da. eta ya está, no? Sí, da igual, flop kultura. Rock Music Charli XCX aurkezturiko single berria zuen entzungai Enekoren telefonotik orain. Bai, ematen zait divertigarria. Harritzen nau zuri gustatzeak. Pero porque da como niñatona al cuadrado, no? Porque da como en plan orain egiten dut rock musika, en plan. 35 urte dituela criatura. Ja, baina da como en plan gizon hauek egiten dutena rock musika como serioki. Bai. Eta ere bat batean Charli XCX esatera. Hori divertigarria da, Me porque encanta. abestia ez da rock music. Bai, Bai, sí, da como guitarrita eta no sé qué. Ah. Da como Ba, beira. Post m'alegro. Eta bideoklipa da oso guai. Ez dut ikusi? Badauka momentu bat como ehun zigarroa, bueno, ez ehun bat, 20 zigarrola ahoan, en plan, oso divertigarria. Nos encanta. Oso kunt ez baduzue ikusi, entzun eta ikusi Charli XCXen abesti berria Rock Music. Eta beste gauza positibo bat, nago obsesionatuta. Que eske, ez, aurreko kapituloetan ez nuen aipatu ez dakit zergatik. Zerekin? Tomodachi Life. Ah, banekien. Ah! Bai, ja. Nire bizitza osoa da jolas hori oraintxe Badakizu bertan. kanpotik ematen zaidala super aspergarria. Osea, ulertzen dut micromanagement faktorea eta abar. A ber, Nun gaude? publizitatea zuzenean. Filtraziones ditugu. Berdin da. <gasps> Rock music. Zera, aspergarria iruditzen zait kanpotik jolasa. Ba ez da. Ez, eh? Ulertu dezaket, Bai. Baina ez da. Da oso Itxoin, ze jarri duzu? Jarri duzu rock music? Rock music. <laughs> Ba, utziko dugu fondoan, que somos radiofónicas. Ba ez da, Zer gero egin igual duzu? Spotifyek copyright, baina de fondo bai. Hori egia da. Tomodachi Life oso divertigarria. Eta ari naiz pentsatzen egitea como TikTokerako bideo jarri Bai, komentatu, musikarekin, bai, utzi musika. komentatu zure ideia de contenido gure entzulei musika honekin. Ea divertigarria iruditzen zaizuen. Bueno, divertigarria ez, baina ari naiz pentsatzen egitea como Gauza da, esaten badezu egin behar duzula. Ezin duzu esan eta gero ez. Ja, egia da, igual ez dut esango. No, esan. No. Esan eta horrela egingo duzu. Mira, musika rock. <laughs> Charlie Ixa C Ixaren single berria. Bastante gozar, eh? Oso divertigarria. Wow. Ja, bada pixka tonta. Da como Avril Lavigne, como niñateo. Oso divertigarria iruditzen zait. Qué fuerte. Uste dut bai gustatzen zaidala. Ez que oso guai da, eta gainera ja ez da iristen 2 minutura. Hori asko gustatzen Hori zait. da oso divertigarria. Egia da asko gustatzen zaidala. Total. Ai, amatxo maitea. Ez dut esango nire ideia, porque mierda bat da. Bai, ideia utziko zaituztegu suspensean eta igual enteratzen Ikusten zarete baduzue edo igual TikToken ez. zerbait, pues egin dut zerbait, bestela ez dut egin. Izango da zure eduki sortzailea izateko 17. saiakera edo? Ez que kontua da kriston pereza ematen didala edukia sortzea. Bai, eh? Bai, Ez que bastante perezosoa da, bai, es naturaz. como que eta ditut gauzak grabatuta. Eta konstantzia behar da. Editatu, no sé qué, ematen dit kristoren pereza. Konstantz. Eta nik ez daukat hori. Hor dago arazoa. Baina ideia ona da, eh? Ja, egingo dut, jo que Eta sé. dakizu zer gertatzen da be bai, ez duela dirua ematen inmediatuki. Ez du dirurik ematen a secas. Bueno. Nik kobrau dut nire patrocinioa de los cacahuetes malos. Gogoratzen duzute cacahuete horriek janezinak zirela, ba, azkenian kobratu dut asko borrokatu ostean nire patrocinioa. Como huele aquí a basura. Eskerrik asko Lorenz kakahueteak bidaltzeagatik zuen merkantzia toksikoa, horixe bera. Orduan badago esperantza munduarentzat. Ze zabitz pintxatzen orain? Rock music. <laughs> Gait music. Igorren taldea izango da. Vale, venga, ja orain serio. Venga, zein da hurrengo berria? Hurrengo berria? Vale, bai, hasiko naiz berriz. Carrefour gorrektan Esan. Orain, serio jarriko naiz, Vale. ze itzuliko naiz gizonak gorrotatzera. Bai, eh? Gaurko atalean ze gizon konkretuki? Gizon kritikoak. Kritiko de en plan, crítico de cine, Zerena? kritiko gastronomiko. Baina nor existitzen da hau egiten duena? Jende asko. Bai, eh? Eta kezkagarriena badakizu zer den? Jendeak kasu egiten diela. Jende asko kasua egiten diela. Bai, nik uste dut ondo dauzela. A ber, Yo creo que está bien claro, aurrekoan está joan divertida. nintzen, el Diablo viste de Prada, Deabrua Pradaz janzten da bi pelikula ikustera. Menudo kokamen. Begira. Pelikuloi bat da. Bai, eh? Bai. Whatever. Total, que ni baino gazteagoa den marikoi batekin joan nintzen. Bueno, marikoi, gizon bisexuala, existitzen dira, Teruel bezala, whatever. Baina esan ziteke batera gizon bisexuala eta marikoi bat, begira ni. Que ya, que da simplemente que gizon bisexualak. Ze? Ze? Sin más, Hitz egin nire kolektiborantz, mesedez. Broma da, broma. Hala. Eta esan zidan, ba nik kritika oso txarrak irakurri ditut, eta ni en plan, Kritikak irakurri. Hori ez zait gustatzen. Kritikak irakurri? Precondicionamiento no me gusta. Kritikak irakurri? Kritikak irakurri. Baina benetan kaso egiten dion, osea, badago jendeak kaso egiten diona kritikoei. Ni, kasi Eta gainera, esklusiboki. como que jendeak, osea, serioki hartzen du. De hecho, duela gutxi, hau hitz egin dut, nire lagun batekin, saioarekin, onena saioa, Musu bat hemendik. eta berak aipatu zidan ezagutu zuela emakume bat kritikoa zena, Bai. literaturaren inguruan eta bar, eta hitz egiten zuen, hori pues nola kostatzen zitzaion mundu hortan sartzea, eta minimamente serioki hartzea emakumea zelako. En plan, hau Baina esaten badakigu, duzu ez? kritiko del oficio. Bai. Porque zuk ulertzen duzu gure lana neurri handi batean badela kritikoak izatea. Claro, eta hori ongi dago. Vale, baina esaten Niri duzu joditzen kritiko en plan, didana- hago críticas, hago columnas, rollo Claro. Ratatouilleko Baina bai, villanoa bezala. Bai, zein den arazoa, gure kritikak ez direla inoiz, eta ez dira inoiz hartuko Serioki. Serioki. Profesionalki. Profesionalki. Vale. Jendea da como, Vale. hauek ez dakite deusi buruz, eta no sé qué. Baina dirudienez, 120 urteko gizon batek ikusi dituenez pelikula asko, que, permíteme dudarlo. Bai, eh? Ze ziur ikusi dituzula, gizonen mierda puta guztiak. Eta orduan zu badakizu asko zinemarei buruz. Eta gero ez dakizu zer den izen ordain bat, edo ez dakizu zer den pertsona ez bitar bat. Baina zenbat dauden El Diablo Viste de Prada? Eh? Zenbat pertsona ez bitar? Asko. Bai, hori galdetu nahi nuen, porque egongo dira. Bai, baina hori ez da kontua. Esan. Esan nahi dut. Da como que ematen zaie como zilegitasun handia eta como, zilegitasun ez da hitzako, da como Bai, prestigio handia. Bai. Porque da como esaten dutena, jo, en plan, hauek asko dakite honen inguruan, eta orduan esaten dutena egia da. Ez dakite deus. Osea, ez dakite deus, dakite zu ta ni bezala. Egia Ze da. hitz egiten dute beren esperientziatik. Bai. Subjetibo. Ze mierda da hori? Ah, eske zinema ikasi du. Eta zer ikasi dute zineman? Titanic? Titanic? Ez dut uste. Titanic? Titanic. Bertze egunan Macarena Gómez hemen gorrotzen dugun pertsona Egia bat da. muérete. Es Osama Bin Laden. Bai. Macarena Gómez esan zuen, niri Brokeback Mountain Me horrorizó. Me horrorizó. Me Eta gero, ¿cuál es tu horrorizó. película favorita? Titanic. Hombre, por favor. Bai, noski. Osea, Se hunde el barco. ez izan hain ridícula. Bai. Esan homofoboa zarela, sí, dena perfecto. Ni Kasi be bai. nahiago dut esatea zuzenean, eske homofoboa naiz, Ni eta be ya está. bai. Ez esatea, no eske Brokeback Mountain ez zitzaidan gustatu, baina Titanic da nire pelikula gogokoena. Titanic? Norbaitek ikusi du Titanic osoa eta aguantatu du? Bi VHS. Bi ziren. Ke aburrimiento, ze Ni be. aspergarria. Total. Zergatik egin hitz egiten honen inguruan, bale? Porque eske hau dena dago lotuta. Bai, Gaur goizean, goizeko 8:00 nebilen ni komunean, bigarren zenbakia egiten. Eta TikToker, pues, Bai. goizero bezala. Eta atera zait gizon bat, egin duena bideo oso interesgarri bat. Javi Hoyos. Ez, biltzen, Bai. Eduardo Navarro, no, Venga. Eduardo Casanovaren dokumental berriari egin dizkioten kritika Hombre, asko. claro! Eta atera dira, gizon burusoil asko, casualidad, no lo creo. Me cago en tu puta madre. Kritikatzen Sidosa, Eduardo Casanovaren dokumental berria. Orain Es que egingo dut nik nire reviewa, ze Bai. nik ere ikusi dut. Bideoan ikusten dira, pues, esaten dituzten barbaridade putak, batzuk ziren como, sin más, streamer batzuk, en plan, beste batzuk ziren zinema kritikoak. Bai. Egon direnak, ez bakarrik artikulu bat idazten, baizik eta irratian eta podcastetan honi buruz hitz egiten eta esaten, oh, baina ze gizartea dugu. Oh. Eta ez dute pelikula ikusi. Ah, joder, vale. Ez Bai, dute bai. pelikula ikusi. Bai, eta agertzen dira esaten, bueno, nik ez dut ikusi, que igual, pues yo que sé, baina mierda bat da, porque no sé qué, baina, ¿en qué estamos quedando? 400.000 euro eman zaio de dineros públicos, gezurra Me alegro. da. Me alegro yo también, egia izango balitz, baina ez da. Ez zaio dirurik eman. Eta gero, kezkagarriena da, gizon kritiko hauek hainbeste dakitenak zinemaren inguruan eta denaren inguruan esaten, baina gaur egun, ze estigma dago IESarekin? Vale. Muérete. Bueno. Muérete. Bai. Hori izateko. Badakizu IES gehiena, Osea, IESak afektaturiko populazio gehienaren bizimodua heterosexuala dela? Bai. Ze, hasteko, Queer pertsonok Bai. askoz barneratuago dugu ze garrantzitsua den osasun sexuala. Hombre! No, Eta jende heterosexuala jartzen dau kondoi bat behin bere bizitzan. Pa no Eta quedarse bakarrik, preñada. hori da, preñada ez gelditzeko. Bai. Gehi gero gainera, frogak egiten ditugu jakiteko giba daukagun edo ez. Bai. Eske haiek ez. Eta Clamidia en la orduan, boca. eta orduan garatzen da hiesa. Ze, hasteko, azalduko dugu hemen azkar-azkar, hiesa eta giba bi gauza ezberdinak direla. Giba da virus bat. Virus bat tratatu daitekena, tratatzen dena. Eta bihurtzen zarela indetektable. Horixe bera. Indetektable esan nahi du intransmisible. Duzu karga biriko hain baxua, ez dizula zure bizitzan afektatzen, eta ezin duzula virusa transmititu bertze pertsonei. Nahiz eta praktika sexual arriskatsu bat egiten baduzun? Bai. Bale, hori ez nekien, adibidez. Indetektable, intransmisible. Vale. Gero, ez bada giba tratatzen edo, garatzen da edo garatu daiteke gaixotasun bat dela Que la hiesa. SS sindrome. Hori da. Bai. Bi gauza ezberdin, dena perfecto. Total, que jende hau esaten ea ze estigma dagoen gaur egun horrekin. Si ya se pueden casar. Ez dakit. Eta orduan zergatik ematen diogu como balorea pertsona hauen iritziei? Hombre, pues por lo en plan Porque Grammyak, bai. Oscarrak, hauek guztiak dira 120 urteko gizon aberats batzuk esaten, Bai. Ah, pelikula oso ona da. Baina ez dut ber deskubritu nahi patriarkatua, baina ez duzu uste zelan guztiz, ez duzu uste jokuaren parte dela? Bai, Esan nahi dut, bai, ulertu dut hau dena, eh? Vale, ez dudan ulertzen da, gaur egun 2026an ja desmontatu ditugu hainbat ofizio, hainbat pertsona, hainbat gauza. Ah, hori bai, Kritiken no, mundua oraindik oso antikuatu bat da. Jendeak oraindik irakurtzen du egunkaria, irakurtzen du duela gutxi Olatz Salvadorrek salatu zuen bere storiesetan ere, hemen Euskal Herrian dagoen kritiko bat, ez dakit bere izena, egiten diela bereziki emakumeei kritika nazkagarri batzuk Bai, beren no, baina hori kontzertuen gauza inguruan eta beren antikuatu bat da. gorputzen inguruan eta bertze gauza askoren inguruan. Bai. Eta jendeak como que irakurtzen du eta dena perfecto. No, baina jende hori hil egingo da bakarrik. En el sentido de, asunto hori ja antikuauta dago eta ez da inork ez du kritika kultural bat egiteko zilegitasuna kultura maila globalean bihurtu delako gauza oso amorfo bat. Badakizu zu bizi zaren mundua kulturalki, Tuli bizi den mundua kulturalki, edo Perico de los Palotes bizi den mundua kulturalki edo ni, da zeharo desberdina. Orduan ezin zaio hitz egin kulturari. Ai, ba, esplikatzen naiz. Orduan lehen hiru pelikula urtetzen zirenean urtero, todas con Nicole Kidman, bai izan zeike kritiko de cine eta izan iritzi bat fundamentauta zegoen eszenan, baina hain ja dauden hain sumamente globalizatua. Hombre, pues yo que sé, ez dakit modan zegoen, eta jendeak egiten zuen, eta ezin zinen sartu en Rotten Tomatoes ikusteko reviewa. Baina eske Orain demokratizatu egin da kultura, hori esan nahi dut. Baina eske kritikatzen dira influencerrak. Bai. Influentziagatik. Kritikatzen zaie joateagatik Goya sarietara eta ez jakiteagatik deus zinemaren inguruan, eta gero hauek bai bizi dira el cuento, los No, porque kritikoak. dakate Kritikoak movida ez dakite falaz hau. Deus ere ikusi dituzte 20 pelikula, eta ikusi dute el Club de la Lucha bi aldiz egin dituzte bi paja, eta uste dute direla, yo que sé qué. Bai. Eta haiei bai ematen zaiela boterea, esateko, ah, oso ongi, ordainduko dizut hau egiteagatik. Eta gero dira influencerrak. Badira. Gainera, emakumeak, ja, por otra parte. Bai. Flipo. Kritikak badira, badira. Nire gorroto berria dira kritikoak. Vale. Eta espero dut lanbide hori desagertzea. Jo, ba, gastronomiko ja cogía yo, eh. Ja, baina ez dizute boterea emango. Ez. Ez zara, ez heteroa. Bueno, doy el pego. No, baina esango dute, ai, tatuajeak ditu eta ia gorria, honek ez daki deus janariaren inguruan. Ba ez dut egin, ba, jan Ez que hala baino ez nire bizitzan. Ez que hala da. Zuk uste duzu, hainbeste dela... Daniel! Ez dakit, no, izango da. Ze, begiratu como prestigio daukaten lanak ikusi duzu noizbait MasterChef? Kenduta el marido Ah, dela ja, Pedroche, no, jendeak bai, ze lookak ditu. bai, no, Normatiboak. de la Pedroche tampoco, Egingo dugu sí. parentesi txiki bat, bale? Tatuajei buruz ez da hitz egiten. Lola! Bai. Aurrekoan bazkaldu genuen Daniel eta biok, bi pertsonekin zoragarriak, oso majoak eta oso gustora bazkaldu genuen, gu baino helduagoak direnak. Bai. Rollo gure gurasoen adinekoa gutxi gora Gure behera. adinaren bikoitza edo. Eta flipatu nuen, Bai. ze flipatzen zuten gure tatuajeekin. Tatuajeak izatearen kontzeptuarekin. Eta hau Rollo. Ana Lindanek asko esaten duen, en plan, ezin da jendea eskandalizatu piercing bat dudalako sudurrean. Tu, eta Ezin da. eskandalizatzen da jendea. Eskandalizatzen dira, bai, porque dau jendia ondikan ez dela iritsi. Eta ez dira iritsiko. Tatuaje. Eta haien anbizioaren eta erokeriaren eta espresioaren puntu gorena da, aipatu genuen hemenean bezala 30garren urteko krisian, 40 urteko emakume bat que se pone unos pendientes grandes. Ja. eta ja, está loca. Badakizu, osea, da erokeri bat, eta da kristoneko pertsona espresibo eta desinhibitu bat. Orduan, ba, jende honi opa diot, konturatzea más o menos goiz dabiltzela haien bizitzaren rango oso handi bat. Galtzen. Ja. Emozioen aldetik. Divertitu. Bai. Ongi pasatu, tatuatu edozein mierda. Ez tatuatzeagatik bakarrik, baizik eta Hombre. ikusteagatik badagoela mundu bat hor kanpoan. Edo ez Badakizu. tatuatu, baina igual zait, como jendeari ematen dio kezka bat beren itxura. Mordo bat. Porque pertsonak esaten zuen, jo, ba, imaginatu egiten duela tatuaje bat, eta gero, ja aspertzen naizela, edo damutzen Bai. naizela. Ez zara damutu zure seme alabetaz. Exactly. Bai. Exactly. Bai. Bizitza osorako dira. Eta hor daude. Bai. Ze moduz sidosa? Zein da zure kritika? Bueno. Da increíble. Bai, eh? Nik aitortu behar dut daukadala pasio bat Eduardo Casanovarekin. Niretzat Eduardo Casanova da estatu mailan dagoen zinemagile onena. Te pega. Ez gustatzen zait Almodóvar baino gehiago. Niri pertsonalki, eh? Ah, niri ez. Ez que Almodóvarri eman zaio como gauza No, Almodóvar de be tampoco me vuelve loca. Eh? Neri bai, baina como eman zaio gauza hau de, buah, Almodóvar da super punk eta egiten duena da super tal, eta No. super trash, eta super tal, eta emakumea eta dena perfecto, eta ulertu ez dakit momentu batean. Bere denboraldian, bere kontekstuan egin zuen Bai, gauza bai, hori, noski eta horregatik diot, baina Sí. Eduardo Casanova egiten duena niretzat da ergatiboa. Bai. Fascinantea. Gustatu zitzaidan Pieles, gustatu zitzaidan Piedad. Pieles, Piedad, biak dira increíble. Ez dut ikusi Ikusi behar duzu Silencio. Silencio. Ez dut ikusi, ez dut ikusi. Silencio ez baduzu. Eta Margen be ez dut ikusi, eta uste dut ez dudala ikusi nahi. Hori da gutxien konbentzitzen nauena kanpotik. Nik ez dut ikusi ere, baina Hala. ikusi beharko genuke. Eta ez duzu uste... Da gehi gutxien deitzen hauen egia esan, baina. Lehen esan dudan bezala, ez duzu uste Eduardo Casanovaren jolasaren parte bai dela egitea gauza estridente histrioniko hau jendeak esateko ai ama nora goaz gizartean eta horrela lortzeko daukan publizitate guztia. Ez dut esaten bere partetik, baina esaten dut que behin gertatu behar denean, pues juegas a favor. Ah, noski. Ez duzu uste. Noski, Bai. noski. Horregatik Eta diot, Eduardo que kritikoak Casanovak esaten dutenean, ai ama, pero Sidosa, ¿cómo se va a llamar? Pues noski jarriko bai, eske Eduardo Casanovak badaki bere obrak ez direla iritsiko izatera mainstreamak eta ez direla iritsiko izatera Almodóvar. Bai. Ze bere helburua ez da hori eta justo bere obraren xarmaren bat da ez dela publiko guztiarentzat. Ja. Osea, egin zuenean Silencio, que igual eski jendeak ez daki horren inguruan, bale? Silencio da Eduardo Casanovak egin zuen telesail bat Bai. ihesaren inguruan, Giba eta ihesaren inguruan. Ez da Sidosa, hori da dokumentala. Hori da. Telesaila, Silencio. Vampiroen inguruan, que ematen zait oso inteligente. Ez du konparatzen, baina bai egiten du como simil bat, vampiroekin eta giba daukan pertsona batekin. Bai. Eta da fascinantea. Oso ideia ona ematen zait. Jendea, eta dokumentalean ikusten da como kritika horiek de, en plan, baina nolatan konparatuko ditu giba daukaten pertsonak eta vampiroak, ze Hija, pues errespetu fikzioa falta, da. ze no sé qué. Hori hasteko, osea, Bai. ikusi ditugu 2 metroko panpin urdin batzuk en Pandora, eta inork ez du deus erran, osea, dena perfecto. Bai, eta aparte ez zait insensiblea iruditzen. Niri ere ez. Gainera interesgarria da erabiltzea como vampiro lesbiana batzuk. Bai, porque da odolaren transmisioaren odolaren asuntoa, transmisioa eta no sé bai. qué. Da como, konparatzen dugu bi pandemia, ez? Como la peste negra eta Hori da. giba eta Bai. como Eta serie horrek dauka entzun dudan txiste on bakarra hizkuntza inklusiboaren inguruan. Dela, vampira batek esaten dau, no sé qué, no sé cuántos Claro, de todes. En la era de la peste negra. Claro, eta esaten du, bakoitzak esaten du, no sé qué, no sé qué de todes. Esaten du, ¿cómo que todes? Si es el siglo XIII. Dices, que estoy muy adelantada a mi tiempo. Hori da, entzun dudan txiste on bakarra del lenguaje inclusivo. Baina eske estetikoki da zoragarria. Mezua da Bada. zoragarria. Bai. Bigarren atala hasten da abesti batekin dela fascinantea. Zein da? Abesti propio Abesti bat da. propio original Baina bat. increíble. Bai. Dago Omar Ayuso da? De Omar Ayuso da Cejas, bai. El Omar Cejas. Ayuso biluzik lurrean, odolka, Ah. hauek vanpiroak abesten, Ez que osea, jantzita ez dute jartzen. bueno, da fascinantea. Hiru atal dira, ordu erdikoak, osea, ordu terdi, osotara. Vale. Oso gomendagarria. Ah, hiru atal ordu erdikoa bakoitza. Bai, ordu terdi, ikusten da oso azkar. Bai. Eta gainera, eske hori. Da largometraje bat. Eske da perfecto. Bai. Eta da zoragarria. Eta ni horrekin ja egon nintzen obsesionatuta eta eske me encanta. Eta Sidosa guai, bai. Eta orduan atera du Sidosa, dela dokumental bat bere armairutik ateratzearen prozesuaren inguruan edo, ez? Eta nola kontatzen dio jendeari, nola izan den beretzat prozesua, bueno, nola izan den ez, azkenean, hau Eduardo Casanovak 17 urtetatik dauka giba. Bai. Claro, zuek imaginatu, Eduardo Casanova, Fidel, Aidan, grabatzen ari zirela oraindik. Bai. Ba, Pelikulan agertzen da hau. Giba edukitzea, Bai. pues, fuertea, no? Eta bi errealidade edo gehiago batzen dira oso modu como desvergonzau batean diela. No, baino honen inguruan ez dago estigmarik ja, no, baino ez da beharrezkoa esatea daukotzula denbora osoan, eta normala izatea egon zarelako show businessean marikita bat izaten 15 urtetik. Claro. Orduan, badao estigma edo ez dago, esan behar dut edo ez dut esan behar. Orduan, dago como. Claro, Gauza patriarkal opresibo guzti hauek begiratzerakoan pixkatxo bat, esate duzu, pero qué estás diciendo? <laughs> Da jendeak esaten duenean bezala, ai ama euskera ez da ulertzen, eta hurrengo tuita da argazki bat dela, kafetera, kafe makina, joi, pues vaya idioma, ulertzen da edo ez da ulertzen. Hori da. Zer gertatzen da? Hori da, hori da. Eta hori, eta hitz egiten du, pues, beldurraren inguruan, hitz egiten du estigmaren inguruan, hitz egiten du, zer gehiagoren inguruan, jo, eske, neukan buruan eta orain joan zait. Oh. Ez Osama Bin Laden. Baina hori, pues, niretzat egiten du oso ongi, gero ere hitz egiten du oso modu interesgarrian nola kontatzen duen eta nola kontatu nahi duen, zergatik kontatu nahi duen, nola izan den bere prozesua, eta dokumentalan egiten duena da dokumentatu berak laburmetrai bat grabatzen duena. Osea, berak grabatu zuen laburmetrai bat honen inguruan, eta horren grabaketaren inguruan da erreportajea. Vale. Osea, dokumentala. Dokumentalia. Oso interesgarria. Ba, begira. Oso polita, oso ongi egina. Zenbat irauten du? Ordu t'erdi. Ah, guai. Oso Eduardo Casanova. Eta hemen, banoa hurrengo puntura. Vale. Eduardo Casanovak du modu bat gauzak egiteko, dela como gaizki eginda. Bai, hori gustatzen zait. Eta hori da fascinantea. Bai, eh? Hori da fascinantea, ze ematen digu, tio, zerbait berria. Ez dut ikusi, baina baloratu nahi dut ere Charli XCX egin duen dokumental faltsua. Ai, The Moment, Da como que uste dut bai. iritsi behar garela momentu batera, non zerbait serioa hitz egiteko ez du serioa izan behar. Ez, hori oso guai Hitz egin dago. behar dugu gibaren inguruan eta gibaren, ez drama esan behar nuen, krisiaren inguruan eta hau denaren inguruan, baino ez dugu egingo, en plan, Solemne, nola izan da zuretzat aseptiko, kontatzea. bai. Tio, egingo dugu, pues, Eduardo Casanovaren moduan, negarrez eta arroxa eta barrez eta no sé qué, eta ordinaria eta ridícula. Bai, hori oso polita Porque hori behar dugu. Arazoa da kritikak eta mainstreamek kentzen diotela balorea horri. Porque deshumanizatu egiten dira gauzak, bestela jendeak ez dituelako toleratzen. Pero que gero jendeak ez du ulertzen zer den giba eta zer den ihesa. Ja, porque ignorantiak die, ez? Orduan, bai. nere amorrua da como que masterpiece hau, porque da obra bat, porque estatu mailan nork egin du armairutik ateratze hau hain publikoa, hain mainstreama, hain mundu guztia enteratu da honen inguruan. Total. Que gainera da como gizon marikita, super marikita bat esaten, ihesa, giba daukala eta no sé qué, eta, sabes, como horrek eragingo duen gorroto guztia, ez? Ba, hala, incluso hori guztiarekin, jendeak ez du ikusiko Eduardo Casanova delako. Ez. Eta hori bat dut kristoren amorrua. Bada emateko modukoa. Que da betikoa, no? Que ja badakigu hau, baina da como Tío, es que gero ematen diogu ahotsa gizon horiei kritikatzeko mierda. Bai, edo jo que sé, Sergio Ramos, sí. Badakizu. Edo bai, whatever, igual zait. Bai, baina oso gogorra da pentsatzea asunto honetan de jendeak teorikoki oso maila superficial batean, bai nahi du, a ber, pues, Bertin Osborne bazara igual ez, baina jendeak bestela oso maila superficial batean bai nahi du izan onarkorra eta tolerantea eta liberala, baino justo deserotasun pixkatxo bat dagoen momentuan ja ez duten nahi. Exactly. No. Ez que gero jendeak esaten digu pedagogia egiteko. Ez dut nahi. Eta gero jendeak esaten digu, juergan etortzen da, eta aizu baino zu ez zara neska edo mutila. Eta si te pego una hostia. Bai, cuéntame. Eduardo Casanovak ere hitz egiten du violentziaren inguruan eta work. Bai. No, porque jo, galdetu dizut, porque kuriositatea, porque jakin nahi dut. Tío, pues ikusi Sidosa. Bai. Edo me da igual lo que sea, baina gero ez duzu ikusten. Edo edozein Orduan, gero no me vengas nire a darme a decirme que haga pedagogia egitea. Identitatearen inguruko edozein galdera ez da zilegi. Ni ezin naiz joan zuregana parrandan esan, oye, ¿cómo tienes la polla? Ezin dezu esan. Eta esaten badizut, ofenditu egingo zara, eta esan, no, baina galdetu dut, porque jakin nahi nuen. kuriositatea nauka. Orduan ez dakit, ba, ikusten badut, fango zait, zalantza. Badakizu, ez da zilegi, zeren eta edozeinek ulertzen du oso erraz, atxiz? Doministiku? Guztiok batera. Edozeinek ulertzen du oso erraz, intimitatearen edo mugen balioa gizakitzat ematen duen jendearen artean. Orduan, badaude muga normalak, eta gero jende anormalak ditu bere muga anormalak, eta anormalak direnez les puedo pinchar con un palo como en el zoo. Eta hori ez da egia, eta biolentzia bada erantzun zilegi bat, badelako mugen zapalkuntza egiten denean gertatu izan den erantzun bat betidanik. Orduan, hau izan da kapituloa. Zenbat denbora goiaz, maitia? 40 minutu. Hala! La tortilla de patata, de patata, de patata, de patata, ta, ta, ta. Pues Zer igual uzten egingo dugu gaia duzu, beste egun bateko eta jarraitzen dugu honi buruz hitz egiten. Bai, esan dut berriro ere, 100. kapitulotik aurrera dena aldatu da. Eta ja ez dugu gairik, etorri gara hitz egitera. Dena aldatu da, zu zer zara? Dena aldatu da. Ala katran! Ni naiz heterosexuala eta zu zara emakume bat. Eta ni naiz- Eta orain ez daukagu gairik, ez daukagu gidoirik, bakarrik hitz egiten dugu gauzen inguruan. Hori, Zer gehiago? mesedez. Ez, tio, badakit como que gainera influentziatzen digu hau guztia como modu ez zuzen batean. Eta kritikak, eta como publizitatea eta hau dena, no sé qué, baina goazen saiatzera guztiok hasteko iritzi bat garatzen, pertsonala, eta gero, nahi baduzu beste pertsona iritzia ezagutu, dena perfecto, pues jakin nahi dut lagun batek gomendatzen badit pelikula bat, edo norbaitek gomendatzen badit pelikula bat, tio, konektatu pertsonarekin. Bai. Ez erabili como modu mainstreamak irakurtzeko hori, en plan, yo que sé, ez dakit ze nota daukan, jarri dio The Guardian, me la pela The Guardian. Edo, Baina gero la que sea. ez. Zeren eta Ja, baina horrek emango du ospe gehiago edo ospe gutxiago. Bai, baina Baina hori esan dena nahi dut- erosten da. Baina ez hori bakarrik. Baina hori bakigu. Jendearengandik espero izatea dokumentazio prozesu bat, haiei zuzenean afektatzen ez dien gauzen inguruan, niri erreala iruditzen zait. Orduan, soilik izan majuak jendearekin. Eta ya está. Eta nahi badezute, joe, bai, medio independienteak ez ditugu epaitu behar haien kritika mainstreamaren iritziaren inguruan, hori zabiltza esaten, ezta? Ez. Zer esan duzu orduan? Igual Ez ez zaizula entzuteko orduan. gizonak. Ba hori, bai, hori Ez da oso entzuteko maxima on gizonak. bat, bale, hori bai, bale. Ez entzun gizonak. Bale. Hori esan zeike, hori erreza da eta jendeak jarraitu dezake Gizonen bere etxetik. iritzia ez du ezertarako balio, cariño Bale. mio. Osea, gizarte honetan duten boterearekin eta como que da iritzi bat super hutsa. Bale. Orduan goazen entzutera, como iritzi bat izan beharko duten pertsonen iritzia. Adibidez? Ez bitarrak. Bale. Marikitak, bollerak, Baina Eduardo Casanova transak. gizon bat da. Marikita. Bale, hori bai. Hori esan dut. Bai, esan duzu ez bitarrak eta gero bestia. Gizon cis-heteroak se sobreentiende. Ja, elipsis bat da. Eta ber, que hau Bueno, da... eske badaude be bai gizon homosexual asko ez dionak entzun Hori ere behar, eh? egia da. Pero esan dut marikita, eh? Eske eske fuertea da. homosexualak Ja. LBTQ+. Jon Kortajarena? LBTQ+. Bai. Zein gehiago da gay? Homosexual. Esan gay bat. Asko, asko. Jesus Vázquez. Mario Vaquerizo. No, Mario Vaquerizo ez da gay. Ni siquiera. Fuck. Ni siquiera. Ai, ama. Jesus Vázquez da nazkagarria. Jorge Javier Vázquez da nazkagarria. Jorge Javier Vázquez? Zergatik? Por el rejuvenecimiento de glande? No, baina porque da hori oso gizon homosexuala eta da como, Bai, eh. ah, sí, woke moment, baino. Beira. Da misogino bat. Ba, musu bat hemendik. Esan behar nuen beste bat, Pelayo Díaz. Ai, Pelayo. Imagina. Bai, unboxing de mi perro. Yes. Gogoratzen duzu hori? Bai. Ke momentos, ze momentu eman dizkigu Pelayok. Maluma. Maluma ez da homosexuala. Ja. Ke momentu nos hau Maluma esan ere. Baina momentu batetik sinesteko prest nengoen Maluma homosexuala zela. Hombre. Maluma, mila esker. Egingo dugu testa? Venga, nahi duzu galdu berriro? Bai. Hala. Ez hasiko zara da ni? Ni Zuk ez duzu hasiko naiz. berririk, denak nik esan ditut. Ez, nik ez. Hau ez De da qué vas? testa de musika. Egia da, ez daukadala berririk. Nik etorri nintzen gaiaren inguruan hitz egitera eta ez gaiu hitz egin eta superpozik nago horren inguruan, ze orduan gaia erabili dezakegu beste egun batean. Goazen gaurko testarekin mundu guztia Como jarraitu bajona de zuen repente, no? etxetik Osea. eta erantzunak badakizkizue deitu gure telefonora 608 91 8 9 6. Guru, guru. Lehenengo galdera, zein ibai igarotzen da Eskoriatzatik? Urumea, Deba edo Urola? Urola. Ez, Urumea da erantzun zuzena. Jarri badizut flop efektua. Bigarren galdera, zein mendetan idatzi zen lehenengoz Bizkaiko forua? 11, 15 edo 17. mendean. 15. 17, 17. Zein da zure erantzuna? 17. 17, ez da zuzena, 15 bai. Joder, Zein Tuli. euskal lurraldetan Es que Tulik esan dit super konbentzituta. Kasu egin ditzazu Tulei de Bizkaiako foruaren inguruan. Yo qué sé. Zein euskal lurraldetan banatzen ¿Ves? da... Es que gizonei ez digu kasurik egin behar. Es que lo acabo de decir. Zein, ai, kendu dut musika graziosoa. Zein lurraldetan zein euskal lurraldetan banatzen da Txipi Txapa aldizkaria? Nafarroan soilik, Nafarroan eta Gipuzkoan edo Nafarroan eta Lapurdin. Nafarroan eta Lapurdin. Zuzena da! Toma! Bat! Hori banekien. Zein euskal lurraldetan ahoskatzen da iota kontsonantea espainieraz bezala, hau da, J. Nafarroan, Gipuzkoan edo Araban. Pues guztietan, en verdad, ez? Baina Nafarroan, Nafarroan. Ez da zuzena! Araban, Araban. Gipuzkoan da! Joder. Yo creo en Dios. Venga. Gipuzkoan ez dute J. Nik bai. Pero si ETB dago Gipuzkoan. Ba, eskatu haiei esplikazioak. Munduko zein zinema hartzen du aintzat Miarritzeko zinemaldiak? Me la pela. A. Italiarra, B. Euskalduna, ero D. Iberoamerikarra. Euskalduna. Ez da egia, Iberoamerikarra. Oh. Eta goazen ea bigarren zuzena lortzen dugun. Nongo ligan jokatu zuen, perfecto. Nongo ligan jokatu zuen lehen mailan Euskadiko futbol selekzioak 1938-39 denboraldian? Frantziakoan, Espainiakoan edo Mexikokoan. Frantziakoan. Ez, Mexikoko ligan zen erantzun zuzena. Gaur, precedenterik gabeko porrota. Testean, zoragarria, bat. Nere kriterioa garrantzitsuagoa. Kasi huts, chaval. Venga. Orain zu, a ber. Bai, noski. Eta orain ni, eta nire efektua jarriko diot nire buruari. Multitasking. Ez da horrela. Ai, nola da? Ireki eta nik aukeratzen dut. Venga, No te jode. hartu. Hau, Ez uste duzu trampa egin dudala, bai. hau. Zelosa. Eta orain zer? Nahi duzu Irakurri? irakurtzea, erantzunak? Ah, que no, que nik Me irakurri. cago en la mar, baina no, kaixo den Italia, zer moduz? Ze plano da hau? Gustatzen zait asko, hau egiteko, jolas egiteko, utzi, utzi. Ba, utzi planoa. Hasi berriz, venga. Venga. Goazen jolasarekin. Ua. Baina hasi musika, marikon. Ai, jolines, ze berezi zaren. Venga. Zer izen du Gasteizko aireportuak? A. Vitoria-Gasteiz, B. Foronda, D. Sondika. Foronda. Bai. Hala. Hau nik ere banekien. Ah, ba, erantzun. Zenbat urtez izan entzun Aukeratu hobeto txartela. Zenbat urtez izan zen Jose Antonio Ardanza Eusko Jaurlaritzako lehendakari? Mitiko. 14 Josean. urtez, 21 urtez edo 8 urtez. 8 urtez. Ez, 14! 14 zen. Ai, pasa, Gaizki. eske tulik esan dit. Zein urtetan kaleratu zen Euskaldunon egunkariaren lehen alea? Venga. 1986, 90 edo 94. 90ean. Bai! Ole, eske ni han nengoen. Barkatu, zuzena, zuzena, bai. Euskara batuan zein aditzek har dezakete n atzizkia geroaldian? Ai, ama. Guztiek bukaera n dutenek edo bukaeran n eta l dutenek. N eta L. Bai! Yes! Oie, kristoren zortea, ez dakizu bakar bat ere. Bueno, baino, zuzenak dira. Zein musika talde Son vibes. Zein musika talde osatu zuten Fermin eta Iñigo Muguruzak eta Kaki Arkarazok? Kortatu! Negu Gorriak, Joxe Ripiau edo Dut. Ah, ba, bat ere. Negu Gorriak. Bai. Hala, entzun dut Fermin eta ja fan naiz a la sustantzia. Zenbat aldiz irabazi zuen Jose Maria Basualdo Arabarrak Espainiako ziklokross txapelketa? 3 aldiz, 7 aldiz edo 5 aldiz. Nola deitzen zen? Jose Maria Basualdo. 5. 3. Me he confundido, Jose Maria. Hau izan da? Hiru aldiz, bai. Baina 4? Oso ongi 4. Ei, baby! Nik 3, tampoco. Euskal kulturaren Paragoia. Zuk 3 noiz. Zuk 3 noiz. Historian zehar. Bai. Igual. Vale, ba, hau izan da Ba, hau gure izan gaurko da kapitulua. dena. Izugarri Bai. ongi pasa dugu. Flop kultura de tarde, emergentziako De tarde. kapitulua. Espero aste hau bete izana, hurrengora arte. Eta ea nola itzultzen naizen nik barkutik. Hatsune virus. Osorik. Ikusiko dugu. Agur, cariño. And I'm tuned to a station live with me now.